'cause you make me feel like I've been locked out of Well, we young right now, we got right now, so get up right now, 'cause all we got is right now. Bring the action. Maitasunaren gotorleku zara guretzat. Hemen gara hanbotoko dama. Zezen gorriaren babesean zurekoa betirako. Kaixo, zemuz. Benetan esan behar dizuet ez genuela espero jende hau, inolaz ere, ze zuen ez duzen ari egiten ozer dago. Ai, gero! Benetan, Bale, aizue, ikusi berri duzuena da performance txiki bat, non Mito Barba Hiruren lehenengo printza horiek ezagutu ahal izan dituzuen. Uste dut zerbait berezia dugula eskuartean, oso berezia, eta lantaldea dago atope horrean. Zagitzuetako norbait, zabamesera badoan. Hau galtzea eskua, zabamesera badoan. Bale, besterik, gauza da, guetori garrera hona, performance hori egitera, pistatxo batzuk emateko, eta horretaz gain prentxaurreko bat egiteko. Hau da, Mito Barba Hiruren prentxaurreko ofiziala gertatuko da hor barruan, orain. Baina ikusitakoa ikusita, dago hemen Enrique Soliniz, musikari fin bat, eta kafe bat hartzeko denbora bali badukazue, eta prentxaurreko ondoren izleten garenean, ordu erdi barru inguru, etoriko gara ona edo horra, eta joko ditugu gorezki pare bat, bai? Bai? Ingo dugu horrela? Solinizeri ikasiko ditu dena bezpizparea, ikasiko du, eta etoriko gara, ordu erdi inguru iraungo du, prentxaurrekoa, bale? Beraz, besterik asko mina esker, eta musu handia bana, saldo bero.
dakit inoiz ahaztuko zaitudan, laguntzako festetan, harina dantzan. Eta izkorriko da marina bilgaldezka, garai bateko ura, suaren alarantxu. Bihurtua, mendetan da mendetan, sinbistetu du guztia. Esan behar dugu gaur hemen gagozela eta ondo pentsatu ezkero, duela gitxi imaginatzeko zaila izango zen leiteken, edo zaila izango zen zerbait aurkezteko gagozala, ez? San Mames bezalako zelai bat, beteta, euskarazko ikuskizun baten, hemengo ekoizpen eta talentuagaz. Eta ez, egun baten bakarrik, bitan izango da hori. Ekainaren 19an eta ekainaren 20an, egun garrantzitsuak izango dira biak. Etorkizunean, behin pasata, seguru, gogoratuko doguzanak. Mitoaroa 3 biziko dugu, zetak eta pello reparazen eskutik, eta San Mames beteta gainera. 80.000 persona, baino gehiago. Etorkizunean, gogoan izango doguzan datak direla dinot, urte askotan, euskarazko musika esenatoki txikietan edo kasurik onenean ertainetan mugitu dalako. Ez gendun esparru handietan eta estadioetako kontzertu jendetsuetan imaginatzen. Eta aldi berean baita, San Mames musika agertoki gisa hartzen gendunean, kanpora begiratzen gendun orain arte. Nazioarteko talde handietan pentsatzen gendun. Hemetik pasa dira, danok ondo dakizue moduan, Metallica, Muse, Rolling Stones, AC/DC, Guns N' Roses, eta hori dana ondo dago, kontzertu itzelak ikaragarriak izan zirelako. Baina, badakizue, orain dela urte batzuk, beste pausu bat ematea erabaki gendula. Formatu horietarako ere, formatu handietarako ere, geurea denaren alde egitea erabaki gendun. Orduko ibilbide hori Fito eta Fitipaldizekin hasi gendun, Gatibu lagun eukela, eta horrekin, ekitaldi horregaz, zer egiteko gai garen ikusteko beste modu bat izan zen momentu ura. Bide horrek, orduan hasitako bide horrek aurrera egin dau, eta duela hilabete batzuk ETS-ek 3 bider bete ban Bizkaia arenako pista, 45.000 persona bilduz. Gaurkoan, beste urrats bat gehiago emango dugu bide horretan. Apustua barrituko dugu eta zetakekin egingo dugu. Gure kulturan oinarritutako euskarazko proiektu batekin, gure nortasunetik eta proposamen garaikide berritzaile eta ireki batekin hain zuzen. Guzti honek, egingo dugun honek esan nahi argia dauka. Gure kulturan sinesten dauen, bere kultura baloratzen dauen eta bere talentuan konfidantza daukan gizarte batez ari da. Baita, bere hizkuntza balioan jartzen inplikatuta dagoen gizarte batez ere hitz egiten dau egingo dugunak. Hizkuntza gure nortasunaren parte dauena eta gainera eguneroko bizitzan espazioak irabaziz, baita lehen presente ezegoen eremuetan ere, aurrera egiten dauena. Estos conciertos, desde luego, son una demostración muy clara de la capacidad de nuestra cultura para conectar, para emocionar y, desde luego, está a la vista que también para convocar. De que cuando creemos en lo nuestro somos capaces de llegar muy lejos y de que el uso, la presencia y la visibilidad del euskera crecen cuando la incorporamos con naturalidad a todos los ámbitos, también a los grandes escenarios. Estos conciertos también hablan de nuestra identidad, de una identidad con raíces profundas, pero también con una mirada abierta, de una manera de hacer que combina tradición e innovación, de saber transformarse sin perder lo que somos, lo que es. Eso es lo que aportan Pello y Zetak con este espectáculo. Horregatik, biziko dugunak musika gainditzen dau eta adierazpen kolektibo bihurtzen da. Hemen dugun talentuaren, jende askoren eta norgaren ahaztu gabe aurrera egin nahi dauen gizartearen konpromiso partekatuaren emaitza da.
Honexegatik guztiagatik, Bizkaiko Foru Aldundiak proiektu hau lagundu nahi izan dau eta posible egin. Alegin handia da, baina merezi dauela uste dugu, ez daukagu inongo zalantzarik. Gure kulturan, gure hizkuntzan eta gure gizarteak gauza handiak egiteko daukan gaitasunean sinistu egiten dugulako. Bizi dugun une hau bultzatu nahi dugu, gure musika eta nortasuna espazio barrietara eramaten ari diren artisten belaunaldi barri baten eskutik iritsi dan loraldi kultural hau auspotu egin nahi dugu. Eta jakina, horrelakorik ez leike, ezin leike posible izango, eszenatokian gainean egongo direnak gabe, Pello Reparaz eta Zetak talde osoaren talenturik gabe. Benetan, eskertu nahi dut, Pello, eskertu nahi deutzuet, zeuen konpromisoa, hurbiltasuna eta implikazioa. Eta gaur kalean oparitu deuskuzuen eta oparituko deuskuzuen aurrerapen hau ere, bai. Musika kalera hurbilduz, jendearen gana inzuzen be, hortxe egon behar dau eta musikak eta kulturak. Pellori hitza pasa aurretik, gonbidapen batekin amaitu nahiko neuke. Parte hartzeko, gozatzeko eta samamez, gogoz, emozioz eta arrotasunez betetzeko gonbita. Eta hori egitera, gainera, jakitun izanik, guztion artean, bi kontzertutik haratago doan zerbait eraikitzen ari garera. Oindalak itxi, amets bat izan leikena, errealitate izan leikela, izango dala frogatuko dugu. Samamez betetzea, badakigu ez da larreza, zaila da samamez betetzea, baina gainera birritan eta euskeraz hori historiara pasako da. Zu, ezagutzen zaitut. Zu etxean, taberna batean eserita, edo hemen, jende uholde honen erdian. Ez zaude hemen kasualitatez. Zu, historiaren parte zara. Historia, 1400 urteren bueltan hasten da. Lehen euskal kantua sortu zenean. Geroztik, euskaradunen ahotan bidaiatu du kantu horrek, 600 urtez. Nik ikusi ditut arresiak erortzen. Erregeak bortu ez bestalde. Ikusi ditut errepublikak eta estatu kolpeak Euskal Herria puskatan banatuta. Eta ikusi ditut beste 1000 kantu berri, 100 abeslarien Espainetan. Baina euskarazko lehen kantu horrek bere bidea egin du garai hartatik honaino, etxez etxe, ahoz aho, euskaraz egin, bizi, biziraun eta amestea erabaki duzuen guztion azalean idatzita. Zuk, June, Aitor, Laila, Mari Jose, Egoitz. Zuk ekarri duzu kantu hura honaino. Somatzen duzu lurra dardarka? Badator, mendeetako indar batek baino bete ezin dezakeen erronka, pauso erraldoi bat, atzetik eman diren 1000 pausuen oinordeko. Iraganak eta etorkizunak bat egingo dute, munduek talka. Sugar eta zezen-gorrien aurrean, guztion begien aurrean, historia egingo da berriz. Zuk, bai, zuk, historia egingo duzu. San Mames estadioa, Mito Aroa 3, 2026ko ekainak 20. Oso eskertuta gaur hasteko hurbildu den jende guztiarekin, hor begira ditugu oraindik, eta bada modu batera bestera, zerbait gertatzen ari den seinale, ez? Nik esan beharra dut ari naizela pertsonalki garai nahiko onirikoak bizitzen, nago puntu batean non ez daukadan denbora gehiegirik agian eseri eta aztertzeko zer jasotzen ari den, nola ari garen hau bizitzen, nola ari garen movida guzti hau kudeatzen ere. Uste dut ez dela
ez dela gauza erraza, ikuskegi pertsonal batetik. Lantaldeari dagokionez oso pozik eta oso lasainago, ze egia da osatu dugula zerbait oso, lasaitzen dagoen lantalde bat, inguruan topera daudena, benetan sinisten dutena proiektuan, ez? Eta hortaz ari gara, hau da, gaur ere horrek berak, ideia horrek berak egarri gaituena, ez? Sinisten dut horretan, sinisten dut. Ari garela bestelako espazioak hartzen, guk independenteki egingo dugu estadioko produkzio bat ez bi, eta hori ez da gauza erraza, ez da gauza makala, benetan esaten dizuete, lehen aldia da, noski, hau egiten dugula, ez daukagu gainera mitoaroaren formatuan erreferentzia gehiagirik, hortik, nondik ikasi, nondik ari gara bide bat ezagutzen gutxinaka, ez? Bat nugun pauso bakoitzarekin, ez? Eta, claro, independenteki diodanean da gu eta gure jendea, ez? Gu geure lantaldearekin ari gara lanketa hau egiten. Orduan, hor, noski, hartzen du, eta euskaraz. Orduan, horrek hartzen du, nik uste dut hartzen du plano are bereziagoa, egin ditzakegun adiskidetze horiek, ez? Nik uste dut sanoa eta ezinbestekoa dela zetak bizi duen momentu honetan instituzio publikoak ere horregotea, ez? Ze benetan esan behar dizuet eta akazonkita, oso komplikatua da estadio batean kontzertu bat antolatzea. Eta ez kontzertu bat, egiten ari garen movida guzti hori, ez? Orduan, ni momentu honetan benetan sinisten dut, Bizkaiko Foru Aldundiaren aldetik jaso dugun laguntzarik gabe, Mitoaroa 3 posible izatea ezinezkoa litzatekela, ez? Orduan, horregatik gaur hemen, nik alde horretik eskertu nahi dut, eta deialdi egin nahi dut ere, bestelako, eskertu noski Foru Aldundia, eskertu bestelako laguntzaile eta patrozinatzaileak baditugula, ez dira nagusiak, baina baditugu, eta horiei ere animatu euskal kultura babesten, bestelako proiektuak gero eta gehiago daude Euskal Herrian, pasada bada, nolari den dena mugitzen, eta uste dut sanoa dela eta beharrezkoa dela, hori baita, ene iritziz, instituzio publikoen funtzio nagusia, ez horregotea behar denean, eta nik uste du, horrek ekarriko ditu garrona, pozik nago, aldi berean pixka bat urduri jartzen hasia naiz, noski, 2 hilabete baino ez dira falta. Lantaldea, espero dugun lantaldea, denetara 700 pertsonatik gorakoa izango da. Orduan, honek ere kudeaketa mailan, refuerzo ikaragarria izatera behartu gaitu, ari gara hori kudeatzen ikasten ere aldi berean, ez? Eta guzti horrekin ere harro uste dut, erronka handia dugula, esku artean, eta esandakoa, denen artean modu batera bestera lortuko dugula, ez? Oskorriren kantutan, itxasorrietan ekiondo
juten sorta. Gure derra bera bezala gauerdi pare horta. Atxeren hartu duzu bat batean. Nire kantuen harmonia zen bide laguna izteresan. Isiltasunaren hizkuntzan ulertzen zidan horri nola esan. Asko nuen esateko, asko zuri emateko. Harakinetik datorrerio, behar baino lehenago. Kanta urikitarago, zerbait balego, esarkatuko gara berriro, batzen gatxuenean erio. Bueno, creo que estamos viviendo un momento muy dulce con ZTAC. Yo lo estoy viviendo, evidentemente, desde mi perspectiva personal y así como a veces es complejo pues, digerir ciertos asuntos, toda esta movida, creo que estoy aprendiendo un poquito a convivir con este ruido del que hablábamos antes y creo que estoy llegando a un punto en el que estoy sabiendo ya disfrutar de estas cosas, ¿no? Entonces, estoy muy contento de que podamos hacer un espectáculo de estas características bueno, en el que vayan a trabajar activamente más de 700 personas. Es para mí una auténtica barbaridad, pero estoy muy contento porque el equipo de trabajo es increíble y las alianzas que estamos tejiendo son increíbles, que al final lo que hemos hecho hoy es venir aquí, de alguna manera, a hacer una rueda de prensa oficial, porque Samamés y Toda Arba 3 no la ha tenido hasta el momento, y manifestar de alguna manera la alianza más importante que hemos hecho, que es por parte de una institución pública, el compromiso que ha mostrado la Diputación de Vizcaya para apoyar este proyecto, que ha sido un compromiso sustancial y total y absolutamente necesario también. Quiero decir, somos un proyecto que canta en euskera, que no tiene una estructura de una multinacional detrás, por lo cual tiene que aprender a hacer su camino por sí mismo. Y entonces es algo complejo y es algo que requiere, efectivamente, organizar un concierto en un estadio es una movida terrible, que sabíamos que era una movida, pero nos hemos dado cuenta que era una movida mucho mayor de lo que pensábamos. Y efectivamente, sin que las instituciones estén a la altura, algo así no se puede hacer. Es para ahora, para celebrarlo hoy, pero para tenerlo en cuenta también para futuras ocasiones. Así que nada, daros las gracias, dar las gracias al público también por todo esto que está pasando y decir que estoy muy agradecido. Beraz, mila esker, duzu ongi da. Zingertu gauden, sentitzen alden amaiurren. Hori diote, baigorrin ere, mugalaioien. Menditate honek lotuta, zure zaurian idea da, ta kantua.
jantzia dute doinu dotorez gaztelu batxe. Estali dute larrumbera ere kantu irainez, mendikate hori lotuta. Zure zauria nirea da, kantua piona. Itxasarria testigu da, zeuen urratxa berea da, entzulea denona. Bezalgara xorieri, zoriren xoroak izango. Zuhurrago, gara izango, xoriekin mintzatuz gehiago. Zure zauria nirea da, kantua piona. Itxasarria testigu da, zeuen urratxa berea da, entzulea denona. Mila esker, Maria, benetan, okazio. Mila esker. Cause you make me feel like I've been locked out of Well, we young right now, we got right now, so get up right now, 'cause all we got is right now. Bring the action.